Bueno, gu pentsatzen dugu museoan asko erabiltzen dugula euskara, batez be bizitak egitatuetan eta hori erabiltzen dugu, baina pentsatzen dut nik hori hobetu egin behar dugula be, orduan horretarako oso ondo etorriko zaigu hori euskaraldia, ezta? Iñaki? Bai, beste aldetik prest gaude beste elkartekin laguntza emateko edo, bueno, ez dakit, edo zein gauzetarako euskara kultur euskaldun hobetzeko eta batez ere geure hizkuntza gero eta gehiago erabiltzeko, ez da? Bizita asko eskatzen digute beste hizkuntzetan ere, askotan eskatzen digute ingelesez edo frantsesez, baina gehienetan euskaraz egiten dugu, orduan, pentsatzen dut nik hori euskaraldia izango da guretzat, ibilbide polita, ezta? Hortik ibiltzeko ibilbide polita.